Kaixo denoi, hemen gaude beste behin Busturialdean gertatu diren albisten errepaso egiteko eta datozenen aurrerapenak emoteko. Beraz, hasi ingo gara. Azken egunetako euriteek arazoak sortu dituzte Busturialdeko hainbat herritan. Foruko upeta eta Busturiko mape erreketako haurek gainezka egin zuten Martitzenean. Azken egunetako euriteek arazoak sortu dituzte eskualdean. Martitzenean izan ziren arazorik handienak, zenbait errekek gainezka egin baitzuten. Busturiko mape errekak San Cristobal auzoan gainezka egin zuen, eta Altamira auzoan be arazoak sortu zituen urak. Foruan be, mape errekak gainezka egin zuen Urberuaga auzoan, uholdeak sortuz Arrobi parean, eta errepidea moztu egin behar izan zuten. Era berean, hainbat errepidetan urputzu handiak sortu ziren, eta lurjauziak be izan ziren, erregoitin esaterako. Gernika Lumoko oka errekak be urremaria handia zekarren Martitzenean, baina ez zuen gainezka egin. Datozen egunetan be, euria botako duela iragarri du Euskalmetek. Joan den astean epaitu zituzten pikete bateko 18 lagunak absolbitu egin ditu epaileak. Ia 4 urteko kartzela zigorra eta 6.000 euroko isuna eskatu zuen fiskalak bakoitzarentzat. Halan dabe, deliturik egin zutenik froga ezin daitekela ebatzi du epaileak. Fiskalak orain errekurtsoa jar dezake. 2011ko urtarrilaren 27an ustez pikete informatibo batean aritzeagatik auzipetutako 18 lagunen kontrako akusazioak ezin dira frogatutzeit emon. Hala ebatzi du Bilboko zigor arloko auzitegiko epaileak eta Martitzenean emon zuen jakitera sententzia. Hain zuzen, 18 auzipetuak kargugabetzea erabaki du epaileak. Halan dabe, fiskalak erabakiaren kontra errekurtsoa jar dezake oraindik. Epailearen erabakiagaz pozik agertu dira bai auzipetuak eta baita sindikatuak be. Lafen esanetan, absoluzioa zen espero zitekeen emaitza bakarra eta lan sindikalaren kriminalizazio ahalegintzat jodu epaiketa. Auzipetuen ustez ere, prozesu judizialak agerian utzi du horren atzean zeuden interes politikoak. Haien ustetan, auzi horren bitartez langileria kriminalizatzen saiatu dira. Barajasko aireportuaren kontrako atentatuaren auzian absolbitu egin dute Eneko Goiasko etxea. Astelenean epaitu zuten Busturiarra Madrilen eta 15 urteko kartzela zigorra eskatu zuen fiskalak. Astelenean egin zuten Madrilen Eneko Goiasko etxearen kontrako epaiketa. Hain zuzen, 1987 urtean, Barajasko aireportura granadak bota izana leporatzen zion fiskalak, eta horregatik 15 urteko kartzela zigorra eskatu zuen Busturiarrarentzat. Auzi hori baina, artxibatu egin dute aste honetan bertan. Epaiketan, Goiasko etxearen lehengusu Keparrenoategik deklaratu zuen, lekuko gisa. Haren esanetan, Goiasko etxeak eraso hartan parte hartu izana deklaratu zuenean, mehatxupean egin zuen. Goiasko etxearen abokatu Jon Goirizeleiak esaldu duenez, oraindik beste 8 auzi ditu Espainian. Alkate berria izango dute Mundakarrek aurrerantzean. Unai Rementeriak kargua utzita, Aitor Egurrolak hartuko du bere lekua bihar egingo duten ezohiko bilkuran. Bihar eguerdian egingo duten ezohiko osoko bilkuran hartuko du Aitor Egurrolak alkate kargua. Unai Rementeriak utzitako lekua hartuko du Egurrolak. Izan be, Bizkaiko Foru Aldundiko presidentzia diputatua izango da Rementeria aurrerantzean. Aldundiaren bozera maiere izango da Jaurlaritzako sailburu berri Juan Maria Aburtoren ordez. Esaten dutenez, gainera, Rementeria izango da EAJko Bizkaiburu batzarreko presidente berria. Zarekin eta Kain Eskatilen presidente izateari utzi dio Josune Errenteriak. Joan den zapatuan egin zuten urteko batzarra Bermeon, eta bertan presidente berria be aurkeztu zuten. Maite Burgoa ondarrutarrak hartuko dio lekukoa Renteriari. Asteko errepasoa eginda, Robert Garai Gernikarrak Urdaibain ipini dituen lanen irudiekin agurtuko gara. Datorren astera arte, ondo izan. Norbera izeteko begaztago astirik, beti presaka ganora barik, vuelta eta vuelta eldu bezinik, begizek beti lainoetan,